Kaixo, ongi etorria. Funtzioen eremua aztertzen hasiko gera. Hortarako gogoratu behar dugu zer den eremua. Nik ixa aldagai askean zenbaki bat jartzen badut, ordezkatzen badut bikin, hirukin edo seikin, eta ateratzen bazait balio konkretu bat, definitua gelditzen bada, orduan zenbaki hori eremukoa da. Hiru motatako funtzioak aztertuko ditugu. Funtzio polinomikoak, funtzio arrazionalak eta errotzaile bikoitia duten funtzioak. Orduan, polinomikoak ikusi, hau polinomio bat da, orduan hemen edozein zenbaki sartuta aterako zaigu balio konkretu bat, bai, horregatik esaten dugu eremua, funtzio hauena, izaten dela zenbaki erreal guztien multzoa. Jarri dezakezu baita ere, eremua izan ordez horrela, eh? Ikusiko duzu batzutan ere horrela jartzen duela, eh? Dominio bezala, eh? Funtzioaren eremua edo funtzioaren dominioa. Zer gertatzen da funtzio arrazionaletan? Edozein zenbaki jartzen dugula beti definituta geldituko da? Ez, zergatik? Funtzio arrazionaletan izendatzailean aldagaia dagoelako. Orduan, behan izendatzailea zati zero atatzen bada, ezin da egin zatiketa hori. Orduan, aurkitu behar ditugu kasu hauetan zeroak. Eta zeroa denean, puntu horiek atera egingo ditugu bere eremutik. Orduan, hau noiz izango da zero? Ba, jartzen dugu izendatzailea berdin zero, ixa berdin minus bost. Orduan, ixa minus bost denean, atatzen da zati zero. Orduan, zein izango da eremua funtzioarena? Ba, multzo osoa, baina kendu behar dugu puntu bat, minus bost. Hola jarriko genuko. Beste eratan, hola. Hau da, honen soluzioa eta hau honena. Hemen zer gertatzen da? Bigarren mailakoa dela, orduan bi puntu izango ditugu seguraski. Goazen askatzea. Jarriko dugu ixa berdin ken bi ixa eta berdin zero. Gogoratu, bakarrik izendatzailea. Orduan, zer egiten da? Ez da bigarren mailako ekuazio oso bat. Orduan badago beste modu bat errezago egiteko. Zein da? Ixa ateratzen dugu eta gelditzen zaigu ixa ken bi berdin zero. Hor daude biak. Hau izango litzateke soluzio bat, ixa berdin zero, eta bestea da ixa ken bi berdin zero. Ken, pasatzerakoan bestaldera, baditugu biak. 0 eta bi. Hori nola jartzen da? Ba izango litzake eremua, funtzio honena, baita ere multzo osoa, zenbaki errealen multzo osoa, ken bi puntu. Eta bi puntua dira 0 eta bi. Horrela egin behar dugu. Giltza honekin. Ez egin horrela, edo horrela, ze ulertuko genuke tartea dela. Eta horrela dira puntuak, kontuz gauza hauekin, eh? Errotzaile bikoitia duten funtzioetan, noiz ez da definituta egongo? Batatzen bada barruan, minus. Minus baldin bada, ezin dalako erroketa egin ez da zenbaki erreal bat ateratzen. Orduan egingo duguna izango da, ixa gehi lau, izan behar du, 0 baina handiagoa edo berdina. Hori da soluzioa. Orduan tarte bat atako zaigu. Lau pasatzen dut beste aldera. Eta orduan izan behar du minus lau baina handiagoa edo berdina. Horiek dira soluzioa. Orduan jarriko dut eremua, funtzio honena, minus lautik, baita ere hori sartzen da, eh? Eremukoa da, plus infinito arte. Eta hori ez da sartzen. Hori izango litzateke honen eremua. Eta zer gertatzen da beste honekin? Ba, berdin egingo dugu. Jarriko dugu erroketan barruan dagoen guztia, dela minus ixa berdin, eta bazaigu baita ere zero baina handiagoa edo berdina. Ikus, beti hau jartzen dugu, eh? Hemen arazo bat dago. Zenbaki bat berdin egiterakoan, eta gero minus jartzen badiogu aurrean, beti negatibo bat aterako zaigu. Orduan hemen ez dago soluziorik, bat bakarra, ez da? Zero. Zero jartzen badut, bai, zero atatzen zait. Baina beste guztiak edozein jartzen dudala, zero baino txikiagoa gelditzen zait, minus jarri behar diodalako emaitzari. Orain, soluzio bakarra dago. Hori nola jartzen da? Era hontara. Eremua, funtzio honena, zero. Eta ez dago besteik. Funtzio honetan ere jarriko dut. Erroan barruan dagoena izan behar duela 0 baino handiagoa edo berdina. Orduan, goazen ixa bakantzea bat pasatzen dut kentzen. Orain, minus lau pasa badut zatitzen, baina ez dakit gogoratzen zeran, minus pasatzen dugunean zatitzen, honen norabidea edo zentzua aldatu egin behar dugu. Orduan, izan beharrean handiagoa edo berdina izan behar du txikiagoa edo berdina. Eta pasatzen dugu. Minus lau. Gogoratu, koefizientea negatiboa zenean. Minus zati minus, plus. Orduan izan behar du laurden bat baino txikiagoa edo berdina. Dudetan zaudela? Ba beti bezala, jartzen duzu zuzena, jartzen duzu laurden bat, eta ikusi zeroa soluzioa den edo ez. Hartuko du zeroa, hartu dezakezu nahi duzu zenbakia, eh? Zeroa. Nik jartzen dut hemen zero, soluzioa ematen du. A ber, minus lau bider zero, zero, gehi bat, bat, bai. Orduan, hau soluzioa da, ba, bere tarte guztia soluzioa da. Hau dena da soluzioa. Laurden bat baino txikiagoa edo berdina. Orduan, izango litzateke eremua minus infinitutik hasi behar dugu, eta noaino laurden arte. Eta hori bai, tartekoa da. Eta falta zaigu azkenekoa. Beti bezala jarriko dugu erroan barruan dagoena handiagoa edo berdina zero, orduan hasiko gera bakantzen. 25 pasatzen dugu kentzen, minus lau pasatzerakoan zatitzen minus delako, honen norabidea aldatu behar dugu, hola jarri behar dugu orain. Minus zati minus plus. Eta hemen arazotxo batekin gaude, ze pasatzerakoan beste aldera erroketa, bi soluzio atatzen zaizkigu. Soluzio bat izango litzake bost biren eta bestea minus bost biren. Orain ikusi behar dugu, izan behar duen txikiagoa edo handiagoa. Hortarako zuzena irudikatuko dut, jarriko ditut bi puntuak, minus bost biren eta bost biren, eta hartuko dut hemengo puntu bat, hemengo bat eta hemengo bat, ikusteko eremukoa dian edo ez. Har dezagun erdiko bat, zeroa errexena, ezta? Zeroakin jarriko dut. Minus lau, bider zero ber bi gehi 25, zenbat gelditzen zaigu? 0 gehi 25, positiboa da. Orduan, hau dena eremukoa da. Badakizu, puntu bat aurkitzen badugu eremukoa dela, tarte hori eremukoa da dena. Har dezagun bat handiagoa, adibidez, plus 10. Orduan, 0 ordez jarriko dut 10 ber 2. 10 ber bi zenbat da? 100. 100 bider minus lau, minus laurehun. Minus laurehun gehi 25, atatzen zaigu, negatiboa. Orduan, hau ez da eremukoa izango. Eta hartu dezagun beste bat ezkerrekoa. Adibidez, minus 10. Orduan, egingo dugu berdina. Jarriko dugu. Ken lau bider minus 10, ber bi gehi 25. Minus 10 bider minus 10, 100 positibo. Orduan, ze gertatzen da? Hau dela, minus laurehun gehi 25 negatiboa dela. Orduan, hau ere ez da eremukoa. Orduan, eremua hau da. Hasten da funtzio honen eremua minus bost birenetik, bai dela eremukoa, puntu hori bost biren arte baita ere badela. Hemengo ikurrak izango lirateke bost biren baina txikiagoa edo berdina, eta minus bost biren baino handiagoa edo berdina. Eta horrela bukatuko genuke. Ikusten duzun bezala, funtzio polinomikoak eremu osoa dute, arrazionalei kendu behar zaizkie puntu batzuk definituak ez daudenak, zeroak. Eta errotzaile bikoitiak dituztenak aurkitu behar da zein den tartea, nun dagoen definituta. Batzuetan oso tarte txikia da, hori bakarrik. Amaitzeko funtzio honen eremua eta ibiltartea kalkulatuko ditugu. Eremua, xaren baliotan. Funtzioa nun dago definituta? Ba denean, ezta? Beitu, denetan. Edozein zenbaki aurkitzen dugula, dago hiren bat. Hemen egon daiteke dudaren bat. Ba ez, ez dago dudarik. Ze hemen dago definituta 0 denean 0 da. Hemen hutsa dago. Badakizu, xaren balio bakoitzak eduki behar duela y-ren balio bakarra. Orduan, izango litzake zenbaki errealen multzo osoa. Eta ibiltartea, zer balio daude? Ba, hasten da minus infinitotik, noaino? Honaino bat, bi arte. Eta bi bada ibiltartekoa, eh? Eta gero, beste tarte bat ere, nondik hasten da? Hirutik, baina hiru ez da ibiltartekoa, horra jarri beharko nuke horrela. Hirutik noaino? Plus infinito arte. Eta horrela amaituko genuke. Ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur!